Hiru pauso, hiru norabide. Mundu mapa baten koordinadatan trazatutako trilogia. Amets egiteko, jarraian burutzen hasiak diren hiru abenturen izena da. Guztira, 6.000 kilometro eskiak, piragoak eta bizikletak erabiliz. Talde multidisciplinarra, lanbide eta zeregin askotako lagunek osatutakoa. Kirolzaleak, natura, herri eta kultura desberdinetako iturritik ikasteko irrikaz diren horietakoak. Lehen pausoko taldeko partaideak, Nerea Irazusta, 23 urteko fisioterapeuta. Kezketako bat, eskiaren azan, ez nitelako ohitua bat eskiat. Esan bezala, konponketak... Beña Tazurmendi, Amasako 24 urteko marrazkilaria. Ramon Olasagasti, 26 urteko Berrobiko kazetaria. Josu Iztueta, Tolosako 40 urteko autobus gidaria eta eski monitorea. Arlo gehienetan. Ane Miralles, Ordiziko 40 urteko irakaslea. Elurrakin, eguraldiarekin. Eta Pablo Dendaluze, Tolosako 34 urteko bideoegilea. Lehen pausoa, Europako iparraldean, Eskandinaviako elur mugagabetan barrena. Eskiz, Oslo, Norvegiako hiriburutik, 71 gradu latitudean dagoen iparraldeko azken lurmutura den Nordkapera. Hiru norabide, hiru pausoko kideak ez zirenez arriskuarekin leian ibili. Originaltasunez, bere amets eta ilusioak, zailtasun guztiak gainditzea eta era berean, lekuan lekukoaz gozatzea izan zen bere nahia. Eskandinaviako hegoaldetik iparraldera, 2000 kilometrotako zeharkaldia izan da. 1988ko otsailaren 2tik, Hommelkollen, Osloko eski trampolinetik atera, eta besteak beste, Jovik eta Roros, Norvegian, Ore, Iadede, Tarnabi, Kuijok eta Kiruna, Suedian, Finlandian kilometro gutxi batzuekin eta berriz ere Norvegian Kautokeino, Rusne Sigaro eta maiatzaren 4ean iritsi ziren Nordkapera espedizio kideak. Hiru pauso eta norabideetatik lehena. 12 milioi pauso baino zerbait gehiago. Norvegia hegoaldean kokatua dagoen Jovik herrialdetik garraiatu izan dira gerora, Tolosan lehenik eta Euskal Herri osoan ondoren sendo errotu diren ohitura eskandinaviarrak. Berez, Norvegiako herri xume honen sostengu den mustaz fabrika bilakatu zen euskaldunei neguan egin altzen kirol berri bat agertarazi ziena. Norvegiarrak Tolosara 1907 urtean iritsi ziren Mustad enpresaren eskutik. Beraiek ekarri zuten eskia Tolosara, eta ondoren zaletasuna zabalduz joan zen, eta estatuko lehen eskitaldea ere bertan sortu zen, Eski Klub Tolosano izenekoa. Horrela da bai, mende hasieratik sendotuz joan dira Euskaldunon eta Norvegiarren arteko harremanak. Ondorioz,
eskiaren bilakaera eta arrakasta ere oparoa izan da. Eta hori izan da, taldekideek izan duten lehen egitasmoaren arrazoia, nolabait beraien eski zeharkaldiarekin eskandinaviar lagunei eskerrak ematea. Baina badira noski bestelako arrazoiak. Nik esloiat 3 hilabete hauetan egunez egun lagun arteko giroan ondo pasatzea, paisaje niretzat ez ezagun bat eta esplodut polit bat edukitzea eta gozatzea horretaz ere, izango dira gora berak, ez, obako goldiak edo nekea edo... Baina, horiek ere gartzen ematen egitea horako histori bat eta espero dut, horrelako abentura bat zer den barrutik ezagutzea eta abenturataz gozatzea eta, lagun artean ondo pasatzea, ez. Hori da niretzako horrelako histori bat, azken batean. Oslotik Nordkapera, zuzenean 1.828 kilometro daude, baina Beñat, Paulo, Nerea, Josu, Ane eta Ramonek zeharka-meharka egindako bidea batuz gero 2.000 kilometro baino gehiago egin dituzte. Guztira, 81 egun izan dira eskiatzen, bataz beste 25 kilometro egun bakoitzeko. Bidean, hainbat herri, eskola, txabola eta laguna ahaztezin, eta oro har oso bizipen aberatsak. Beraz, Eskandinaviar herria eta herritarrek seien bihotzean txokoa egin dute. Espediziokideetako zenbaitek aurretiaz izan du hala moduzko makina bat esperientzia, eta denetatik zeharkaldi honetan gertatu bezala beti gorde izan dituzte oroitzapen bereziak. Banan-bana, horietako bakoitzean sortzen dira beste zeharkaldi edo abentura batzuetarako ideia berriak. Beraz, gehienetan aurreko espedizio edo bidai batetan bururatu eta sortu ohi da hurrengoaren lehen hazia. Lehenbiziko aldiz duela 14 urte izan ginean Laponian, bai udan eta bai neguan, geroztik bueltatzeko aukera izan dut, bai dozenardi bat aldiz gehiago udan, neguan ere bai. Eta nik uste gero eta ilusio gehiagokin joaten naizela. Alde batetik leku ezaguna delako, gustokoa delako, eta beste alde batetik ere jende berriakin jutea. Nik uste besteen ilusioek nire asko ilusionatzen nautela, eta orain guazen talde bezala, zerbait polita egin genezakela guain. Gauza asko ez daude gure esku, eguraldi adibidez, bertako, bain bat ustega bere bai, baina ez da arrisko handiko ezer, eta asko disfrutatzeko zerbait izan. Naiz eta batzuetan eguraldi baldintza txarrak izan, espediziokideen nahia naturarekin bat egin eta eskaini dezakeen aberastasunaz gozatu ahal izatea da. Naturarekiko erabateko pakea, korputza eta burua bare-bare, harmonia osoan edukitzeko ahalegina nola bizi azaldu zien Runek, bidean topatu eta lagun egin zuten muxerrak. Naturaren indarraz ohartaraztarekin bat, begiak pixka bat gehiago zabalduarazi zizkien gizon honek. When you are outside in the nature, kanpokaldean, naturan murgilduri zaudenean, inguruarekiko zaintzaile izan zaitezke. Baina sentimendu edo ikuspuntu hori zibilizazio gunetara eraman beharko zenuke gero. Gure hirietan, aspaldian bizitzen ari garen honetan, natura txikitzen ari gara, eguneroko bizitzan, hainbat gauza erabiliz. Beraz, saia gaitezen, bake eta apaltasunezko naturarekiko bizimodu hori eguneroko bizitzara garraiatzen. Horixe da garrantzitsuena nire ustez.
I think. Lady I'm living with are Hiru pauso, hiru norabideko seikideek lehen pauso honetan osatutako taldea multidisciplinarra izan da. Eta naiz zeharkaldiari begira helburu eta erronka beretsuak izan, bakoitzak egunerako ohiko bizimoduan duen ogibide edo zaletasunaren araberako betebeharrak izan ditu. Taldea osatu, ibilbidea finkatu eta beste zenbait eginkizunen zehaztea eta bilerak Tolosan Letxukaleko kuartel nagusian egin eta gero, lanean jartzeko ordua iritsi zen. Esaterako, Txaramako garaje batean artisau jaioenen pare landu zituzten, gero, karga eramateko erabili ziren pulkak. Baina hori bai, taldekideekin batera, benetan eskertzekoa izan da, inguruko hainbat lagun eta kolaboratzaileen implikazioa, besteak beste. Asunción klinikako analista den Javier, eta Ramon Kirol medikuarena, Carlis argazkilariarena, Jose Miel Garikano lagunarena, Izadi Kirolak mendirendako Angelena, eta bar. Espedizioak beraz, abiatu baino lehenagotik hartzen du bizia, eta izerdi eta ahaleginak ere aldez aurretik isurtzen hasten dira. Makina bat izaten dira urduritasunak eragindako berotasunak, hainbat komunikabide eta jenderen aurrean taldeko asmoen berri ematerakoan. Eskertzekoa da, hori bai, prentsa, irrati eta telebistak espedizioari lehen pauso honetan jarri dioten arreta. Ospearen ordaintzat har genezakeen horrek, estuasun bat baino gehiago pasarazi zien espedizioko kideei. Azkenean, abiatzeko eguna iritsi zen. 1988ko urtarrilaren 23. Tolosako Berazubi auzoko plazan, poztasuna eta tristura bateginik izan zituzten taldekideek. Batetik, hainbeste amestutako unea bizitzen ari zirelako, eta bestetik, senitarteko eta lagunen agur hunkigarriak malkoren bat edo beste erakin zielako. Harritzeko oine, bainat gozoa jaten. Tolosatik, Oslo, Norvegiako hiriburura, 4 egunetan, 2500 kilometro furgonetaz. Bi ferritan itsasoz zeharkaldi laburra, eta konturatu ordurako Eskandinavian ziren. Norvegia, Suedia eta Finlandiako herriak batzen dituen lurraldea. Milaka laku, mendi, baso eta bide, elur eta izotzez estalirik. Txuritasuna nagusi den paraje hauetan, aintzinatik eskia izan da garraio modu erabiliena. Gaur egun ere, gazte eta helduen artean kirol nagusia da.
Honen lekuko, astebukaeratan non nahi egiten diren gaztetxoen eski lasterketak dira. Alderatze erraz bat egiteko, hemen gazteek futbolari ematen dioten adina garrantzi ematen diete hangoek eskiari. Eskia. Elurretan, Eskandinaviako baso ederrez leherak eman dezakeen dependentzia eta autonomiaz gozatzeko modu bat izatetik, 80 kilometroko lasterketa azkar, arin eta ikusgarri batetaz lehiatzeko aukera ematen duen bitarteko izatera iritsi daiteke. Kasu, taldekideek bizi ahal izan duten Suediako Basalopez proba mitikoa. 15.000 eskiatzaileren parte hartzearekin, proba hau da mundu mailan osperik handienekoa eta era berean herrikoiena ere. Oslon, azken prestaketak egin eta gero, DNT, Den Norsk Turist Forenin, Norvegiako mendi taldearen bazkidetza. Eskandinavian zehar kokaturik dauden hainbat aterpetxeren erabilpena egiteko nahitaezkoa da. Fiantza baten truke, giltza komun bat hartu eta aterpetxeak eskaintzen dituzten erosotasunez balia liteke. Mapeen erosketa, guztira, 100 bat izan ziren erabilitakoak, zeharkaldi guztian beharrezko izan zirenak. Janari, argazki eta bideo materiala, eskoletako lanak, eta bestelakoak depositoetara bidali. Ezinezkoa bailitzateke guztiak batera lehen egunetik garraiatzea. Ondorioz, Norvegia eta Suediako tarteko 9 herri eta hirietara postaz aldez aurretik bidali zituzten. 8-10 eguneko epean, deposito bakoitzera iristerakoan, hurrengo egunetarako beharrezko zen guztierekin betetzen ziren pulkak. Azken erosketak, bertako hotz eta ezetasun baldintza gogorretatik babesteko eskiatu ondorenerako botak, eta azken prestaketak ere. Osloko kanpinean, erropetan etxe babesleen ikurrak josi, izan ere, hemen ordaintzen duenari kasu egin bertzaio. Eta pulkei azken ikutuak eman. Eskandinaviar eskiatzaileentzat erreferentzi eta simbolo esanguratsua den Homelkoleneko eski trampolina, Oslo hiriburuaren goikaldean dago. Aspaldidanik, bertan egin izan diren lehiaketetan, hainbat istorio eta kirolariren garaipen eta ametsak gauzatu dira. 3 pauso, 3 norabideko taldekideek ere, 1988ko otsailaren 2an, beraiek amestutako zeharkaldiari bertatik eman zioten hasera. Aurrez aurre, 2000 kilometro eta beste hainbat zailtasun eta eguneroko bizipen.
Gutxi bizkat. Hágase, Zona... Atzean geratu ziren aurre prestaketa lanak. Ametsa, zeharkaldia gauzatzen hasia zen. Asmo eta ilusioei leku egiteko garaia. Aldez horretik, jakitea zaila da, eta oso zaila egiten zait esplikatzea gehiago dilako, sensazioak eta sentimenduak, ez? Orduan batetik badagor arlo bat, nik nire bizitzan asko ematen ditena, eta hori da kirola. Beste bat, naturak ere asko ematen dit. Eta bestetik ere, biak lotuta, olako leku batetara joatea, eta hain denbora luzen, gehien batez. Pentsatzen dut, aukera emango didala, bi horiek ustartzeko, eta nolaiteko sentimentu desberdinak edo sentitzeko. Baina, ikustagun zertan zetzan egun oso baten bilakaerak. Esnaera, goizeko 6etan. Zakuaren epeltasunetik, kanpo kaldean somatzen zeneko freskotasunera, segundo gutxi batzutan pasatzen ziren beraiek ausencia de calor deitzen zioten egoerara. Jarraian, gozaltzera. Horretarako eta oro har otorduak prestatzeko, gehienetan elurra urtuz lortzen zuten ura izaten zen funtsezko bitartekoa. Hanek, zeramatzan gozaltzeko behar izaten zituzten tea, kafea, galletak, mantekila, mermelada eta kazuela eta potoak. Beraietako bakoitzak, trineotan, norbere jazkiak eta beharrezkoak zituzten trastez gain taldeko gauzak zeramatzan. Gaua egiteko elurtzuloak, dendak, kota edo bertako txabolak, eta aterpetxeak erabili izan dituzte. Gosari ostean, guztiak bildu, trineoak prestatu eta bezperan aurreikusi eta aztertutako ibilbideari ekiten zioten. Horretarako, benetan eskergarriak izaten ziren bertako lagunengandik jasotako aholkuak. Lehen egunetan, ez zuten kilometro askorik egin, beraietako batzuentzat erabat arrotza baitzen, idien pare 21 kiloko leretatik tiraka ibiltzea. Egunak aurrera joan ala, sasoi puntua egokitu eta esfortzuari neurria hartzen joan ziren. Baina, zer nolako martxa zen espediziokideena? Ez zuten, hainbat alditan gurutzatutako eskuter edo elurretako motoen modukorik erabili, naiz eta ibilgailu hauek lurralde hauetan eskaintzen dituzten erosotasunak ugari izan. Taldekideak mugiarazten zituen motorra bestelakoa zen. Ez zuten, ez da ere, bidean topatutako austriar lagunak bezala txakurrik erabiltzen. Beraiena, 20 kiloko trineoei motivazio eta ilusioak gehitu eta pixkanaka, pausoz pauso, ibilbidean zituzten bazter eta biztanleekin bat egitea zen. Dudarik gabe, ahaztu ezingo dutena, bertako biztanle eta lagunen harrera eta laguntza eskerga izan zen. Kasu, gazteok beraien aterpetxeko atea zabalduz eta han ohiko den likorea dastatuz eskaini zietena. Edota Marit, Osloko lagunaren moduan 6 espediziokideak etxean bezala sentiaraziz.
Igarotako parajeak, benetan zoragarriak. Izerdi Frankoren eragile izandako mendi aldapatsuak. Kilometro luzetako eta gehienetan izoztuta zeudeneko lakuak. Berdin, ibaiak, naiz hauetakoren batzu, behar edo nahi bezain bat izoztuak ez egon. Baso ugari, bertako biztanleentzat oso baliagarri den egur sorleku. Eta txoko bakoitzean sentitutakoak ez dituzte nolana ahaztuko. Soinean zeramatzaten elikagaiez gain, toki bakoitzak eskaintzen zituen errekurtsoez baliatzeko aukerak ez zituzten alde batera uzten. Ibai, laku, naiz etxeetako ura esaterako. Eguraldiak eta ibilbideak ezarritako baldintzak lagun edo arerioa ere izan zituzten. Eskia da, kirolik herrikoien eta arrakastatxuena Eskandinavian. Fondoko pista eta oro har eski arrastoez osatutako bide ugari sortu da hango zelai elurtuetan, sarri, armi-arma sareen moduko formak osatuz. Arrasto hauetan, eskiz, ia esfortzurik egin gabe irristan joatea, benetako gozamena bihurtzen da. Beste batzuetan berriz, aurrez aukeraturiko ibilbideetako elur egoera kaskarrak bestelako aukerak hartzera behartzen zituen espedizio kideak. Erosotasuna eta segurtasuna lortzearren, gehientsuenetan distantziak luzatzen baziren ere, beste bide batzu topatzera jotzen zen horrela. Baina, naiz eta indar eta ahaleginak kilometro gutxi batzutan erre, arrastorik gabeko bideetan gozatzen zuten gehien. Guztietan, funtsezkoa izan zen elurraren egoera. Batzuetan, zopatua, ditxosozko zankoak. Horrelakoetan noski, argitzaia beti eskura eta erabiltzeko prest. Eta besteetan aldiz, izoztua. Tartean, denetarik. Ustez, Norvegiako hegoaldean, eskualde hotzenean, zehazki Abdaleko herrian, eguzkiari termometroaren merkurioa 4 gradu 0 gainetik igotzea bururatu zitzaion. Ondorioz, aurrera egiteko elur eskasia zela eta zerbait asmatu edo egin behar. Hango biztanleekin komunikatu ahal izateko ingelesa erabiltzen zuten, baina larrialdi hau konpontzeko prest agertu zen gizasemeak beste zenbait alditan gertatu bezala ez zekien ingelesez. Halere, naiz eta hizkuntza bidez elkar ezin ulertu, borondate onak eta eskuzabaltasunak muga guztiak gaindituarazi zituen.
laguntza estimagarri horri esker eta gainean zeramatzaten bitartekoak erabiliz, tramankulu bitxi bat eraikia ahal izan zuten. Eta kasualitatez, hain gogoko eta gustokoak dituzten iauteri egunetan gainera. Hirurogei kilometro karreteraz, mozorroturik, titiriteroen modura, musika zalaituta. Zeharkaldiak iraun zueneko 3 hilabeteetan, eguraldi ona, egun eguzkitsuek, nagusi izan ziren. Hamalau egunetan soilik izan ziren elur prezipitazioak, eta egun bakar bat pasa behar izan zuten eskiatu gabe. Ez dago gaizki, ezta? Norabide eta bide egokiak hartu ahal izateko, batetik bestera metro gutxitako aldeaz kokaturiko markak jarraitu zituzten. Azpimarratzekoa da gainera, bai Norvegian eta bai Suedian ere, bideak oso ondo seinaleztatuak daudela, edozein urtarotan lagungarri direlarik. Uda garairako harriak. Negurako berriz, zutabeak. Horrez gain, tarteka, mapa, brujula eta kasu bakar batzutan GPS-a, satelitezko kokapena, erabili behar izan zuten. Temperatura bataz beste 10 gradu 0 azpitikoa. Gutxienekoa 23 gradu 0 azpitikoa. Ospela eta egutera, bihozbera eta kupidagabea, ondo eza eta sasoia. Bizitzak baditu, hainbat argilun eta kontraste. Eskandinaviak, lehen pausoko zeharkaldiak edota taldekiden gorputzak bezalaxe. Bi orduz behin, eguraldia oso txarra ez bazen behintzat, egokitzen zen lekuan, gehienetan mendi eta bide bazterrean, eta kasu bakar batzuetan, txaboletan, pikea edo janari azkarra ekiteko parada izaten zuten. Urdaiazpiko edo gazta pusketa bana. Lau ontza txokolate. Fruitu lehorrak edo maspasak. Eta gorrotxategiko txokolatezko turroi pusketa txikia dastamena goxatzeko.
Eskertzekoa izateaz bat, beharrezkoa ere bazen pikea. Bai fisikoki, gorputzaren ahuldadeari aurre egiteko, egunero 3.800 kaloria behar zituen bakoitzak, eta bai psikologikoki, unea iristear zegoenean motibatzeko, ibilbideari aurre egiteko balio baitzuen. Tartean, bakoitzak, razionaturik, gainean zeramatzan Born, etxeko janari eta edari isotonikoak nola nahi eta noiz nahi jaten zituen. Hala zion, Ramonek, Euskaldunon egunkarierako idazten zituen artikuluetako batean. Badira, egun batzuk, zeinetan inguru guztia oharkabean igarotzen zaigun. Eta atzeko pulkaren tiraniak burua makurrarazi eta pentsamendu oro arrastora mugatzen dituen. Bidean, eguneroko 6, 8 edo 10 ordutako iraupena zuen ahalegin honetan, bestelakorik ere egiten zuten. Tokatzen zenean, materialaren konponketa. Pulkak, eskien loturak, eta bar. Aipagarrina izan daiteke, Oslotik atera ginen material berdin-berdinakin aliatu gehala norkapea. Trineok asfaltoan gainen ibilidianen adibidez, erra india desente, zulo mato beste intzaie, baina momentun konpondu deunakin, urrea jarraitu ala izan dugu. Eta hola aipagarrina, eskian atadura edo fijazio batzukola askatu diala, eta bakarren bat pitzatu eta utzi. Baina, esan bezala, konponketakin moldatu geha norkapeaino oso-osoik iristeko. Jende eta lagun berriak ezagutzea, aholkuak eta laguntza jaso eta bizimodu interesgarri eta aberatsak ezagutzeko aukera paregabea. Adibidez, Nils, Laponiako Sami erreno zaintzailearen kasua. Berak, Samien bizimolde nomadari eta ohiturei eustea erabaki du. Det paatsohommaa tälle mun jakalle tehelästjänä. Tälle jälle päädä parokkuun tälle Ellin keinuon. Pouhtsakin kun parakapissa johti, tenkon on lähetsa parokkuun jälle päädä kun pyssyn vuodsi. Jehto tarpeet immu jälkeen manna, tälle on lähetsa Ellin, tuo jesto pestemme, mutta eli ilmi ja El pouhtsa meima. Mahtee pestemmi kosokalkka manna, tai niin kuin tälle tomi manatenkkalla tahma tuinaman. Leka somaa ja puorre. Go well, your breakfast. Mana tierval. It's gonna be so many languages I cannot... Herri eta hiri berriak ezagutzea, esaterako Roros, Norvegian. Herri hau UNESCOko ondareak babesturik dago,
eta garaibateko munduko kobre meategi handienak ere bertan ikusgai dira. Kolore ugariz margotutako zurezko etxeez osaturik dago herria. Kultura berrien ezagupena. Samiak, iparraldeko biztanleak, Laponia bihotzean, mendez mende, eguzki eta haizearen goraberen arabera moldatuz bizirauteko, aratonat bidaiatzen eta lurraldearen parte izaten ikasi duen herri apala. Tradizioa eta aurrerapidea uztarri berean lotzeko eginalean bizi dira samiak. Gure bertso doinuen antzeko da, beraien jok kantu berezia. Eta noski, aldez aurretik finkatutako helburuak gauzatzeko aukera ere izan zuten. Arratsarekin batera, egunero idatzitako lerroek asteroko Euskaldunon egunkariako kronika osatzen zuten. Horretarako, nahitaezkoak izan zituzten, soinean zeramaten satelite bidezko telefonoa, eta aldian behin topatzen zuten faxa. Eskandinaviako egunkari eta irratiekin ere harreman polita mantentzea lortu zuten. Azterketa fisiko medikuak. Astero hartzen zituzten gorputzeko hainbat ataletako neurriak. Sei espediziokidei ikerketa medikua egingo diegu, espedizioan abiatu aurretik eta amaitu ostean egindako proba batzuen bitartez. Joan aurreko probak odol analisia, kirol aleginekoa, espirometria eta elektroa barne daudelarik, eta gorputzaren konposaketari buruzko ikerketa zehatza izango dira. Bueltatzerakoan ere egingo zaizkie. Hauen bitartez, elikadura eta galera fisikoen arteko erlazioaren egokitasuna baloratu ahal izango dugu. Aldi berean, espedizioaren bilakaerarekin batera, taldekidea den Nereak lagunen jarraipena egingo du. Pulsoa, tensioa eta gorputzaren hainbat ataletako goraberak asteroko neurketaz kontrolatuko ditu. Esate baterako, grasak, giharrak eta bestelakoen neurketa eginez. Toma de pliegues, peso, talla, etc. Aipagarria da arazo fisiko eza. Ohikoak diren baba eta tendinitisen bat edo beste salbu. Euskal Herrian zehar egingo diren erakusketa eta emanaldietarako 1000 argazki eta 4000 diapo atera ziren. Euskal eta Eskandinaviar ikastetxeen arteko harremanak eragin ziren, Euskaldunon egunkariaren ikasmendi gehigarriaren laguntzaz. Bai, guk ikasmendi jasotzen dugu, eta ikasmendin agertu zen nola Eskandinavia zinuazten eta gonbitea luzatzen zeniguten ara zuekin batera joateko nola bait. Ideia klasean komentatu genuen, gustatu zitzaien, eta alaxe ari dira lan hauek burutzen. Ia gero beraiei gustatzen zaien, eta erantzuten diguten zerbait.
Ikastetxeetako aurkezpen saioekin, taldekideen eta ikasle eta irakasleen artean sortutako erlazioa benetan polita eta aberatsa izan zen. Bestelakorik ere tokatzen zen, postetxeetan deposito eta gutunak jasotzea esaterako. Depositoetara iristearekin batera, 10 bat egunez behin, gusto handiz jasotzen zituzten etxeko eta lagunen agur eta berriak. Tarteka, telefono deiren bat edo beste. Eta, egunari amaiera emateko, azken kilometroak osatu eta gero, txokoren bat bilatu eta... Eguneko otordu bero bakarra zen afaria prestatu eta jaten zuten. Menua, oparoa benetan. Espagetiak, patata purea edota arroza. Jaten. Parece que es una cena de... Lotara joan aurretik diarioa eta... Urrengo eguneko ibilbidearen azterketa zehatza egin behar izaten zuten. Ba, pentsa, egun bateko jardunak hori guztia ematen bazuen, zeharkaldi osoaren bizipenak zer suposatu zuen. 1000 leku desberdin pasa ditugu, 1000 giro desberdinetatik ebai, jende izugarri pila ezautu dugu oso atsegina eta bete giratuko zait barruan oroitzapen eder hori. Leku berri batera iritsi bezain laizte, rateak irikitzen zizkiguten da asko bete nauen gauza bat izan da. Bestalde, nire burua hobeto ezagutzeko balio izan dit, eta oso positiboa izan dare bai gure artean mantendu dugun erlaziona. Lehen pausua eman eta bizi ahal izan dute. Une goxoak eta mikatzak gainditu dituzte. Ezin ahaztu, aldapa maltzur eta kostaldeko haize bolada madarikatuak. Baina guztien gainetik, oroimen politak dira nagusi. Horiek izango dira bigarren pausoaren abiapuntu eta erregailu nagusiak. Hori, noski, azken orduko eragozpenik ez badabintzat. Ikusi, bestela, telefono dei batek zenbaterainoko larritasuna sor dezakeen. ¿Ay? Sí, soy yo. Sí, por fin ha venido uno del NAF con un coche amarillo y bueno, y tirando con la cuerda ya nos ha sacado enseguida del atasco. Ah, kontxo. Eta gezurra badirudi ere, ez dute ohiko erregailurik erabili beharko. Taldekideak martxan jarriko dituena, ilusio eta amets berriak gauzatzeko grina da. Venga. Vale. Gainontzerakoan, eta gorputzak beti tinko eta ariketarako fresko mantentzeko sesio bereziek emaitza onak ematen zizkien. Horiek eta Euskal Herritik jasotako babes eta laguntza modu batera edo bestera beraiekin gainean eraman zituzten. Indarrean beraz, aurrera, guztiok bat eginik.
Zatoz jada nigana. Bestelakoak ere, izango dituk, Azken finean, naturarekin kontaktuan zein lagunartean egoteak eskaintzen duen betegarritasunaren doinu edo musika goxoak izango dira gustokoenak. Dagokion letra jartzeaz, 3 pauso, 3 norabideko kideak arduratuko dira. Urrengo pausora arte.